Kairo. Kaixo, ni hoy anéis de tener la receta de ir a una becha. Eite con la becha que ardi tu, hoy es cobulantia. Arrauz bat, euguisetua eta oliva. Lehenengo, arrautza bota behar da plater batean. Eta nahastu. Eta orain, oiazkoz, bularkia moztu behar dugu. Orain, oiazko bularkia pasa behar da arrautzetik eta ogizetutik. Pasatzen ditugu eta kontu handirekin pasatzen ditugu ogizetura. Orain bota behar dugu olioa sartai batean eta gero jarri behar da olioa berotzen eta frijitu oiazko bularkiak. Horrek. Eta orain frijitu dira, baina kasu honetan frikitzen ari da nire ama, zaki, nina izuzo zikia frikitzeko. Eta hauek dira nagetzak, agur.